A ver. Hola, Hola. José Ramón. Sí, soy yo. Buenos días. Eres el titular de la línea, ¿verdad? Sí, soy yo. Oye, baten bat, zeu saldu nahi. A ver, dígame. Euskeraz nahi duzu? Euskeraz baldakizua. Bai. Eta zeatik egin dizu erderaz? Nik? Zuk indiazu erderaz? Zue beti ala itezu eta erderaz. Ba oin zuk indiazu erderaz. Urtitan egin ditugu lanak euskari aurrera ateatzeko. Eskoli ere, dana espainolez egin dut. Gaztie berriz, gaur egun daukezuen aukera danakin, eta zeuen artin erderaz egitezua. Bale, lasai. Euskeraz azalduko izut orduan? Noski ba. Ados. Zure etxeko zuntzaren abiadura doitzeko prozesua martxan da. Berretsi nahi duzu? José Ramón? José Ramón? José Ramón?